Arratsaldeon Txemi Galarraga, arratsaldeon pilota zaleok. Zer modu zarete? Eibarko astelenan gara gaur ere, hemen San Andres egunean betekada handia izan zen, gaur ez da halako jende trabarik partiduek, ez partidu nagusiak bakarrik, lehendabizikoak ere aldaketa handi xamarrak izan ditu, eta dirudienez eskuko minez eta pelotari mordoska bat bada. Oixan Tolosa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, ze aldaketak, lehendabiziko partidu honetan Otxandoren hauen jokatzekotan, Inazio Tolosarekin, eta Otxandorenak lehengoan ostiralean arrasaten partidua justu xamar bukatuta edo, behintzat suspenditu egindik. Eta partidu nagusian ere, Lasak, Kapellanek eta Elkorok suspenditu. Bai, aldaketa hondik izan ditu. Bai, lehengone Otxandoren atzeneko parte nik uste ginen partidu gona intzin, baina nik uste aldageleta esartu da eskutako erreta, o behintzat oso ondotzula, oso freskotzula bukatu. Eta geho, Estelarrene aldaketa ikeragarri ditu. Lehengonen partidu oso gorra jugatu ziren San Andres egunen orduta erdi intzien pelotan, partidu oso gorra izan nuen, eta Kapellane, Lasak eta Aitor Elkoro pasara ikeragarri atu ziren. Etxaniz, bai, etxaniz nik uste oiuta, holako pasara gartzen. Baina oso pasara handi hartu ziren, da nik uste pixkeat eskutati erreta hola ongoila, gaientzen aldaketa hondik izan dituketa. Tira, eta Txemi Galarrak esan digun moduan, Josean, Inazio Tolosaren, zuen anaia gaztearen azken partidua. Duela urte batzuk 3 anaia zineten profesionaletan, eta ja azkena ere erretiratzera, hemen denborak ez dik barkatzen. Dinastia bukatuek, eta berri ateatzen mintzaten boezente pasakoik, Tolosa berri bat ateatzen urteatzuk, guain dietzeko behintzat, zehan da... Nik uste, ateatzen bari mare denbo asko pasakola eta bai Inaziokin bukatzen den gurea. Guaingoz. Tolosa laugarnaren itxaropenik ezin galduko dugu, baina oraindik behintzat ez dirudi, bidean denik, eta puska batean izango denik ere. Tira, Inazio Tolosa hortxe ikusi duzu irudietan, eta hasieran partidua montatuta zegoen bezala, garaipenarekin erretiratzeko aukera desente izango zuela ematen zuen, izan ere Otxandorena zuen atzean izatekotan, eta Otxandorena dagoen bezala egonda alde handi xamararekin jokatuko zuela ematen zuen, gaurko hau gogorragoa tokatu zaio azkenean. Bai, nik uste bai, partidu nahiko zaila aukela, Txafere gaina pixkana hobeto jokatzen aidek, ondo jokatzen aidek, atzeneko partidu gonak indizkik. Txafek behin baino da esan izan du, zenbait tanto ikusita matei figura handi badala, geho bakik, gora bera handi izateizkik partidun, eta behaiek kosta itezaiok, zehatzea irabaztea, baina atzeneko partidutan oso ondo zabilek. Sukia berriz, aspalditxon ez dio ikusi, lehen egunero hemen izatekinin, eta aspalditxon hor udaran izan zin momentua txarra, eta urruzkio oso gutxi ikusi du. Baina aurreko aten ebazekit hemen, Eibarren oso ondo jokatu zula, eta anaiak Irigoienekin jokatuko dik. Bi veterano, bi gazten kontra. Bi veterano, bi gazteren kontra. Irigoien ere ez adinez zaharra delako, baina ja urte asko darama profesionaletan eta veteranotza tardaitekeena. Bartzelonako joku olimpikoetan Belokiren aurka finala galdu eta biak ere bere alaxe pasatu ziren profesionaletara. Horrek esan nahi du, 8 urte baino gehiago daramatzatela profesional. Tolosa hirugarrenak berriz gehiago. Bai, 16 biden. Oso gazteik, 21 urteekin hasioen, 36 urte zuzkek. Eta gaina oso beheti, tokatu zitzaion astea, oso beheti hasioen. 3. partidutatik, eta pixkana gora itxioen, da Estelarra jokatzea iritsita zeok. Beste askoi bezalaxe atzeneko bi hankapa usoi falta izan duzaizkio, baina beheti hasita meritu handi dizki behak inditun lana. Lehen da biziko sakea berak atera du eta tanto izan da. Sukiaren arrestoa ezker horman gora joan delako. Atera du Inazio Tolosak. Irigoienek oso ondo ireki du. Ostiralean Otxandorenaren noka jokatu zuen partidu hartan bikaina aritu zen Irigoien. Bakoitzari bere maila eskatu behar izaten zaio, eta bakoitzaren maila kontutan hartuta nik uste lauretan hoberena bera izan zela. Oso partidu ona jokatu zuen, xala beste oso ondo ibili zena. Eta denera partidu ederra eskaini ziguten, gaurko bere alako xedan.
Sukia. Eutsi Irigoienek. Urrutitik sartu da Etxafe. Sukia pilota gaiztoa du, baina jaso, ondo. Tolosaren aukera. Atzera bizi-bizi. Aso Sukiak. Orain bien tartera, ongi Sukia. Gora. Bi eta huts. Pelota erreza ematea junde geldu bezala intzio pelotai. Eta oso gora juntzaio Etxafei. Dirua korri orain. Mila gorri kantatzen ari dira artekariak. Atzera Irigoienek. Eutsi Sukiak. Irigoien. Atzera Etxafek. Pilota gaiztoa atera du Tolosak, segira joan da. Atzera Etxafek. Ezkerrez mot xamar jo du Etxafek, baina tanto egiteko nahikoa izan da. Bat eta bi, urdinen lehen dabiziko tantoa. Eta Etxafek lehen biziko aldiz sake ateratzeko aukera izango du. Eta ara, irudietan dituzuen horiek, Tolosa hirugarrenaren eta gure lankide dudan Joxan Tolosaren gurasoak. Inaxioren azken partiduan, etorri egin nahi hauek ere, Joxan. Sufritzen hauetxuk. Finala hundietan eta beti segitu izan diote. Semerik zaharrenari eta gazteenaren despedidan ere ez dute hutsik egin.
Pasa. Txaferen bigarren sakea. Hau oso laburra erdi-erdikoa. Jaso Tolosak. Partidu luze izango dela irutze zatak. Itxura aladik. Ala zeuke, bai, pelotak ere gutxi biltzen dek, beste frontoietan baino asko gutxio, bote gehiago hartzen dik. Eta pelotak bote dezente. Eta aurrelari dezente kentzeziek eta tanto indago gutxi oain arte eta galduta hogeinak. Txaferi aurretik ere joan zaio pilota bat gora, eta hau eskotik bizi irten zaio, baina tokitara. Begira. Metro baten okerra gutxien ez bazuen pilota horrek. Sakea Jaso Sukiak. Hau ere bai, Irigoien entzat pilota ona. Atzera, ez du askori gozatu. Atzera Irigoienek, Jaso Sukiak. Ez du gozatu Txafek, Tolosak ere ez. Txafek ere gozatu gabe. Jaso Irigoienek, Txafe, ez du gurutzatu gantxoa. Eta gero oso gauza zaila egiten hasi da. Ezkerrez oso behan hartu eta efetoarekin txokoan uzten. Ez du asko falta izan, baina txapara. Atea zitzaion oso politia, baina gauza zaila bai. Lehen da bizi gantxoa gurutzatu nahi izan du. Erdira irten zaio Tolosak eraman doidoi. Eta hor, ez gaizki egin duelako, baina arriskoa handiak dituen jokaldia eta txapara. 4-1. Tolosak aterako du berriz ere sakea. Erdi-erdikoa, Jaso Sukiak ustu.
Atzelariak borrokan, ondo gozatu Sukiak. Borrokan da ondo jokatzen bi atzelarik. Gozatzen eta seguro eta ondo jokatzen nahi ditu. Ondo Sukia, ederki gozatu du. Eta tanto, ederra eskuinka da. Oso ederra ere. Eskutik oso bizi irten zaio, ederki gozatutako pilota izan da, eta gainera ez dago gehiago arrimatzerik. 2-4. Ezin izan du jaso Irigoienek. 3-4. Azkarrez komeriak izaten ditu Hendaiako atzelariak. Gau erdiko sakea, ederki eutsi dio Irigoienek. Asko gozatzen nahi Sukia, Asko. Eta galdu alerik, ez? Atzera zaldi bitarrak. Oso urruti dara bilpilota. Txafe, traketxo baina. Pilota gaizto batera du Irigoienek. Txaferen bolea, Aso Tolosak. Bestu gurutzatu. Irigoien. Eta Suki hemen asko jotzen ari dena. Bolada batean oso kustu ere ibili zen, baina orain fresko dago. Bistan denez. Irigoienek hori ere, Txafe. Zabalean deja da baina kanpora. Txafe beak egun okerrak arri, baina ardetzaio gatea. Ez horre. Sukiaren nagusitasunari ez dio batera etekinik atera. Gora bi pilota joan zaizkio. Eta azkenengo hau ere bera galdu du. Bote handia egin dio pilotak. Bat beheragotik datorren pilota hobea izaten da dejada egiteko. Eta aurreko horman bai, baina gero kontrakantxan ez da zabalean ez da sartu pilota hori eta kontrakantxara joan da. 5-3.
Veteranoak aurretik. Txafek tanto bat egin du, galdu berriz, lau egin duen tanto bakar hori sakez, galdutakoak, bi erasoan, azkeneko hau, adibide gisa, eta beste biak garbiak. Egindako bakoitzeko lau galdu ezkero, atzelariak oso ondo jokatu harren, hogeita birako bidea oso zaila da. Sake gaiztoa jaso du oso Sukiak, oso gaiztoa. Hau da, gozatu beharra Sukiak. Pilota gaiztoa jaso du oso Tolosak. Hor ikusten da ofizioa defentsan. Irigoienek eskatu harren Tolosak bera jaso airez. Orain atzera. Eta pilota gaiztoa. Eta tanto izan da. Azkenean irten zaio. Baina ikaraz jodu Sukiak. 6-3. Ignacio Tolosaren sakea. Lautik ateratzen ari da Tolosa, lauterditik Txafe. Atzera Irigoienek. Txafe, atzera. Aso Irigoienek. Biak gari dira ondo atzelariak, Irigoien ere bai. Orain ondo eskatutako pilota eta atzera, oso ondo. Gainean da, eta erabat erori da. Kantu zibili beharrekoa zen, baina behar argion balitz iritsi beharrekoa, gol altxa beharrekoa behintzat. Ikuste, pelotoik oso bote txarra ingobela, ero ingoiela, eta oso gaizki jarrita zegoan, behan du ibilie behintzat. Txarra ditu pelotak, baina... Bai, etzen erresa, baina antzeman beharrekoak. Buelta itzulka. Pelotoi, efetu handikin. Erresak ez dira, baina Etxanizek edo Alustizek seguru eramango zuten. Aso Sukiak. 7-3 orain arteko alderik handiena. Aso Irigoienek. Aztertu egin zaio Txaferi nahiko egin du. 1900 kantatzen ari dira. Gorri gainetik. 700.000 izango da azpitik. Txafe. Bolea Txafe.
Antxoan orain Ormabiko irten zaio eta Tolosak ezin jaso. Deja da jagundek, Zabalen. Nik uste. Eta xonte behartuta. Ezin esmatuz da Biltxafe. Bolea hor nun bait. Gero Antxoan sartu denean Ormabiko irten zaio. Eta bai, deja da egiten saiatu da Tolosa, baina xente behartuta. Txaferen sakea. Atzera Sukiak. Jaso Sukiak. Atzera Tolosak. Zaio nahi bezala irten Tolosari. Atzera Txafek, galanta eman dio oraingoan. Orain ere bai. Jaso ordea Irigoienekora. Tarteka galantak ematen dizkio Txafek, baina ez dauka jarraipenik. Gutxitan gozatzen du, gutxitan aprobetxatzen du bere palanka eta bere indarra. Azken bi pilotaka dauek ikusita, esan liteke, hau jotzaile latza duk. Eta batzutan alaxe da gainera. Baina gutxitan harrapatzen du horrela. Gutxitan aprobetxatzen du bere doaia. Bost eta zazpi. Partidua luzea izango dela iruditu zaigola esan dizuegu hasieran eta orain artekoan ala doa. Jaso Irigoienek. Sukia. Ez du gozatu, Tolosak jaso. Bolea ondo Tolosa, beste erremediorik ez zeukan. Sartzea beste erremediorik. Txafek gozatu gabeko pilota hori bestela Irigoienentzat eraman ezinezkoa zelako. Hortxe ikusiko duzue. Eta pilota bihurria jarri dio gainera Txaferi oso. 8 eta 5.
Sakea da. Eta tanto. Oso bizi atera du, luze eta ederki gurutzatuta. 9-5, sakez egin duen bigarrena izan da Tolosak. Txafek bat egin du, sakez. Txafe atzera arrotu gabe, baina bizi. Jokoan utzi nahi izan du, baina oso trakets. Suzukiak bolea. Kostatzen zaioak tantoa bukatzea, Txaferi. Egun okarra karri gaur, Aurre egon batutanik hemen ikusi, jokatzen da oso ondo jokatu dik, Baina sei daik ez duen pelotari edek. Lehen esan dugu botea eta behin ondan esan izan dugu. Be buru ez dik aprobetxatzen zenba gaitan ikustek. Eta ikeragarrizko zartago biola mateziok pelotai. Eta tantoke bai, tantoke ezkarrantxoa zenba gaitan ikustek eta izkutatu igual itxen dik. Eta esatek, mutil honek dauken plantakin da indun tantokin da joun bezala pelota honek pelotanin behar dipa. Segi daik ez dik eta be burue o be gorputzen ez di behar bezala aprobetxatzen. Batik bat eskubik ipo behunen pelota. Koordinazio falta zauket, pixke bat. Pixke bat o dezente. Dauken gorputzekin da asko zegei aprobetxatu berlik be gorputze. Horrezkerrez asko behartu du Txafek Tolosa eta mezketarrak ezin izan du jaso. 6 eta 9. Aso Irigoienek, Txafe. Sukiari utzi dio, baina honek ezkerra sartu behar izan du eta ez du bat ere gozatu. Atzera Tolosak. Oso atzera, 9 tardiraino, jaso Sukiak. Irigoien. Atzera Sukiak. Atzelariak ari dira partiduari eusten. Ondo jogatzen ari, bai atzelari, gozatzen da. Anaia berriz defensan ondo, pelotai veterano bezala, defensan ondo, beak ez diezer errealatzen. Baina beha tanto gugatzeko garaien ez zinen, eta Txafe berriz asko galtzen ari dugu arte. Botez jarri dazkenen Txafe ezkerzearra, ez da bagaizki. Baina Tolosak ederki bildu du eta bilo da gaiztoa jarri Sukiari. Irigoien. Ez du gozatu Txafek, atze pilota jasu den Tolosak. Erne, onda oso. Nahi gildik. Eutxu Irigoienek, ondo bildu du.
Gantxoa, jaso Tolosak. Ez du aprobetxatu Txafek. Atzera Sukiak. Eutsi Tolosak. Hori ere jaso. Txafek atzera, bizi-bizi. Ea hor zer egiten duen. Bere burua saldu. Beharriz ere bai. Irigoienek ondo Txafe. Oso partidu hona jokatzen atzelari biak. Tolosak Irigoieni lagundu nahi izan dio hor, bostera etorrita. Bai, lagundu beharko zik gaientzen atzelarik bakaren bateroi behar ezokez. Partidu oso gorra jokatzen nahi diok eta pelota asko jotzen, bi atzelarik. Irigoienek orain. Tanto hau oso luze doa. Garren pilotaka da izan da hau. 5 minutu terdira doa. Eta azkenean Irigoien iritsi bai, baina ez du jaso. Txafek txokoan egindako dejada bientzatzen eramateko modukoa. Inaxio Tolosa ere iritsiko zen pilota hortara, baina Irigoien atzetik aurrera zetorren eskatu egin dio. Eskatu bai, baina gero ez da behar bezala jarri. Horrentxe ikusiko dugu. Hor pilota nola baitera eman. Txafek txokoan dejada arro xamarra. Errez iritsiek, Errez. Gorputzea sartu bezala intzaio pelotoi. Eta oso postu etxarren golpea botaziok eta horregatik galtu di, baina. Ia lareun pilotaka da. Dagoeneko. 386. Eta oso alde gutxirekin batzuk eta besteak. Irigoienek 123, Sokiak 122, Tolosak 76, Txafek 75. Urdinen aldeko joera du diruak. 3 tantoz aurretik egon izan direnean gorriak. Orduan dirua parean, gorri kantatzen zuten, baina parean, eta orain 2 tantora hurbildu dira. Txafe eta Sukia eta 1000 urdin diote artekariek. Ikusten de pixke bat Txafe zuzenduzkeo. Partioa aurratea berlukela, ala ematen dik. Zuzendu beharko di pixke bat. Bildu Tolosak oso ondo. Irigoien.
ondo moztu du Tolosak, jaso Sukiek. Irigoien. Bien tartera, jaso Txafek. Horrezkarrez ondo moldatzen da Txafek. Berriz ere moztu Irigoienek, jaso Txafek. Bikain hor txokon. Gainean da. Atzera Irigoienek. Ez du behar bezala jo pilota hori Tolosak. Ondo Sukia. Atzera Txafek, eman dio. Zazpian bote bederatzi terditik jaso Irigoienek. Agintzen ari dira urdinak. Otxamar geratu zaio Irigoieni. Txokoan utzi Tolosak, ederra tantoa. Ederra tantoa Inazio Tolosarena. Ezkerra irearen bila joan, behimen jogei hautan joan da. Baina pilota nahi bezala irten etzaiolako gehienetan azkenean keinu egin eta atzelari utzi behar izan dio. Aurreko ezkergantxoa gurutzatzen saiatu da eta ez du gurutzatu, baina orain honetan txokoan uzten hasi eta ez dago hobetu usterik. Ezker hormari itxasita eta primeran utzi du. 10:07. Eta berriz ere, gorri dirua. Hortxe dago muga, 3 tanturekin gorri kantatzen dute. Tolosak sakez bi egin ditu, dejadaz bat, airez bat egindakoak, 4 beraz guztira. Galdutakoak 3 ditu. Bat erasoan, 2 garbiak. Dira berriz ere Esnaola, Tolosa Esnaola senar emazteak semerik gaztenaren azken partidua ikustera etorriak eta pilotariak atseden hartzen. Eta ondoan dutena Izeba pilotazalea morratua partidu handiak behintzat gutxitan galdu izan dituena. Eta oso partidu gogorraziak, Josean. Bai, atzelarik oso ondo jokatzen ditu, gozatzen, pelotak kentzen, gutxi galtzen. Eta aurren berri Txafek, oain arte ez dik asmoatu tantoa bukatzen. Eta nahi ere, defensan da ondo haide, baina oso luzeaziak. Ematek ez duela bukatuko behin, pentsatzak, beha. Berroita 2 minutu aia. Eta oraindik lan erdietara iritsi gabe. Iritsi gabe. Baina bakarren bat eroriko da. Martxa honetan. Veteranok beti izan duna. Segi, pelotan segi, bike. Irigoien da nahiare, hortxe ditut. Beak ez diarra alatzen ezerre. Gaurko honen pelota beterano egitazte ikusten, enpresa hunditan behintzat. Gaztea da, aldatu inditu gauzeke pelotan. Oain pelota muitu ikendek, negune, herriti herria, eta leko askotan muitzen dek.
Telebisioa, publizidadea, sartu ituk, lehen apustutatik bakarrik biziguen, frontoia, apustutatik eta sarreratatik. Eta urdun beti izautu izkiu, pelotai veterano izautu izkiu garaien, eta urdun gaina baloratu dut ben. Pelota zale behake bai, beti pelotai serioa eta gutxi errealatzeuna eta langilea gustatzen zailako. Askotan gaztezalea ez izan. Gaztezalea jokatzaileko betiko frontoiko zeak, zan nahi dit, Eta urdun beti pelotai veterano, gaztek veteranoa pasa inbertzi. Eta nik gaina iruditzizate pelotai veterano tarten ona diela gaztentza kontuatzeko. Askotan gazte zaituen baldakik. Bate behatzi galdu eta beste 10 eta egun baten bat 22 iritsi eta beste 22 iritsi. Da, askotan ez ditu konturatzen ze gaizki iteuen. Eta zaharrak inberri esategi, nik horre baino doble jokatzei, doble ematezioat. Jokatu etzegi baino eman. Puskatu iten dit eta beti irabaz itezia. Zerati irabaztein nahi honek? Ez errin bade? Jo gehiago, tanto abukatu ere errezago, eta alata guztiz ere irabazi ezin. Irabazi itezia beti. Zerati irabaztein nahi honek? Eta pelotai gaztek eta argitzeko beti veterano honaek. Tarten. Da gaur beste veterano bat erretiratuko da. Tolosa 3. Sakez 2 tanto egin ditu Tolosak, dejadaz bat, airez bat, galdutakoak 3 ditu. Txafek sakez bat egin du, dejadaz bat, atzean bat. Hoi esegidira egin dituen 3-ak. Galdu 4. Eta oraingo atxeden hau luze xamar doa. Sukia da aldageletara joan dena eta ez da gipa. Pilotaren bat eskuan sartu edo zer egin ote zaion behintzat. Dexente tardatu du. Pilota bana besterik ez dute galdu Irigoienek eta Sukiak, hainbeste jota. Tolosa 3. sakea. Sake gurutzatua jaso Sukiak. Atzera Irigoienek ondo, jaso Sukiak. Tolosa. Atzera, arrotu gabe, baina bizi, jaso Sukiak, nola bait. Txafe ez du gurutzatu horrere. Zindu tantori bukatu. Hortxe dago, aukera gehiago izaten ari da tantoa bukatzeko Txafe. Sortu ere gehiago egiten ditu Tolosa 3. baino, luzeagoa delako eta baina gero errematatzen hasitakoan oso trakets dabil. Beti kostatzen zaio tantoa bukatzea, beti kostatzen zaio 22 iristea. Eta horrexegatik da. Egun okerra ekarri gaur alare, Bale, esan detena pixka pasatzen nahi da gaur doble beharrik Txafe, anai alden doble, baino beste altxa, eta bea galdu. Posta iten 22 iristen. Ezker gantzua Tolosak, jaso Txafek.
Tolosa. Bosteter dira etorri eta atzera jotzen hasi da Etxafe, baina orain ere eskuan katiatu ezala egin pilota, heldu egin dio. Eta gora alde egin dion, 3. behintzat bada. 12-7. Eta aldea haunditzen. Atera Tolosak, jaso Sukiak. Atzera Irigoienek. Gantxoa eta Txafek jaso beharreko pilota txapa bera. 13-7. Eta oraintxe ematen dei partidu hausten ari dela, Josen. Pixka eta ide, pai, hausten ari dek. Eta hemen di aurrera zehatuko, gehoain arte oso gorra jundek eta partidu hausi duna Txafe beha izan dek, Oso kerretorri gaur. Eta partidu oso nahi ikusizkoa nik aspaldi honetan, Atzenaldi honetan hemen, Eibarren da. Oso ondo jokatu dik, baina. Sakez bat, egin du dejadaz bat, atzean bat. Hoi esek dira, egin dituen 3 tantoak. Baina 3 egin eta 7 galdu. Galdu ditu. Eta behartutakorik ez. Batzuk erasoan, besteak garbi-garbiak. Sake gaiztoa jaso du, Sukiak, txokoan utzi Tolosak, harrapatu Txafek. Oso gaiztoa harrapatu du, baina bikaina tantoa. Ederra tantoa Inaxio Tolosarena, oso polita. Lehen da bizi Sake gaiztoa atera. Sukiak jaso bai, baina airearen bila ondo joan da Tolosa. Txokoan ederki utzi du. Meritua handikoa izan da Txafek jaso duena, baina gero, begira, zainen ederki bukatu duen Tolosak. Polita. Eharra tantoa, bai partiduko tantoa. Txogone oso ondutzik, baina haze pelota harrapatuna, Ikaragarria, bai, hor ezker horma bertan zela, etzen erresa, Baina gero begira nola apuntilatu duen. 14-7, jaso Sukiak. Gainean, jaso Txafek. Bolea Irigoien. Boleoia, eman dio. Boleoia. Eman dio Garanta. Atzera Tolosak. Txafe. Ez du gurutzatu, baina aurrean sartu da eta nahiko izan da. Hor aurren sartuzkio beti izateuna, gaizki jota, tanto izateko arriskue. Demo izi, mate jartzeko eta Eta gaiztoa izan du Irigoienek. Eskutik bizi atea zaio gaina. Eta hor, lehenbiziko kuadro naino joan ezkero. Aukera hundiak dira, tanto egiteko. Nahi bezala gurutzatu ez da ere. 8 eta 14. Da zaukaten urdinek tanto honen beharra.
Txafe. Oso ondo, orain bai. Zuen garaia gantxo bat behar bezala gurutzatzeko eta hau oso polita izan da. Ikusi du Irigoien ibaztertzera zibakiola, horregatik sartu da Airez Tolosa. Baina gero ez du barkatu Baraibarren jaiotako pilotariak. Berriz ere Airez jaso Tolosak. Eskuko minik ez du behintzat. Emile aurra zaindu berriz izan baina. Gainean eta suertez tanto. 10 eta 14, 3 tanto jarraian egin ditu ezkerra Airez. Txafek lehenbizikoa nahi bezala jogabea, baina tanto bigarrena bikaina eta 3. suertez. Baina orain tantoak askoz ere laburrago doaz. Jokildu ez da bintzatekin Txafe. Gauzak gaizki ateratzen ari zaizkiolako ikaratu eta eskutatu bintzat ez da egin. Atera usakea jaso Irigoienek. Irigoienek Txafe. Irigoienek gora. Txapek ezkerrez gora. Zenbagarrena ote du goian laugarrena gutxinez? Laugarrena, 3 eskubikin da ezkarrakin hau laugarrena gutxinez. Oain gontane bikain ezkarrakin zehatu dik hor, gerri esartu eta aprobetsatu dik, ia suerte txarraek, baina oain ebentzat, pelota garbi, alde indiona, gora, ogaldu duna bentzat. Tantuz aurretik gorriak berriz ere. Bi veteranoak eztarria bustitzera etorri dira. Bien bitartean Txafe madarikazio betean asarre. Bere buruarekin noski, ez dauka beste inorekin asarre goteko motiborik. Atzelari alan bikaina egiten ari zaio. Eta berak ere egin ditu merituko gauzak, baina asko galtzen ari da. 8-9 pilota galduta.
15 eta 10-erako. Atera Tolosak sakea, Txafek boleaz jaso, Irigoienek, jetxi. Gantxo bikaina Tolosak, iritsi eginda Txafe. Eta pilota gaiztoa jarri, ondo Irigoien. Atzera Txafek. Txapa gainekoa Tolosak. Zabalean zegoen zulua aprobetxatu nahi izan du, baina ez zen erresa. Azkar baitziman pilota. Atzera Irigoienek, ondo gozatuta. Txafe. Atzera Irigoienek. Moz geratu zaio Sukiari jaso. Tolosa. Moztu luze. Jaso Txafek. Eraman Sukiak, Tolosa pila, txokoan utzi, baina arro egi, behan hartu du oso pilota. Txafe. Gozatu. Irigoien hemen gaur sekulako partidua jokatzen ari dena. Gaur ere, ostiralean bikain aritu zen eta gaur ere alaxe ari da. Sukia ere bai, Sukia ere bai, biak atzean oso. Bi asko jokatzen ditut. Irigoienek. Aso Endaiarrak txokoan utzki ederki. Irigoienek azkenean doi jaso, bila ondo joan da Txafe eta ederki utzi du txokoan. Oso ondo bai. Eta ia egindako tantoak ere Mordoska ikusten ari gaitu azken tanto hauetan. Eta partidu garrizko atzatu bain di, Partidu honek. Bai, hobeto xoaidek. Txafe. Sukiare ondo eusten, eta asmoatze bali madu bazeko partidu honi buelta matea. 649 pilotaka da, 11 eta 15, asko da. Eta behin ia tanto gezkeo bakar mat behera jun beharrazokek. Partidu normalen hauzi itetuk, horrengo horrak uteienak. Partidua hasi dela ordu bete eta 3 minutu, jokoaren iraupenaia 35 minututik aurrera.
Jaso Irigoienek barruan. Txafe bila. Ez du gurutzatu. Jaso Irigoienek. Sukia. Oso atzera. Ondo Irigoien. Utzi nahi zin, baina oso beran hartu. Oso beran. Postur hortan oso zailedek. Orain ere veteranoek eutsi egin diote tantoari. Sukiak oso atzera jodu, Irigoienek bere esku mokielarekin ere jaso. Gero Tolosak pilota hori eraman, eta Txafek gauza zaila egina izan du. Lehendabizi moztu, eta Tolosak jaso. Eta hor begira oso behan hartu du eta gaizki jodu. Beaz lodiarekin. 5 tanturen aldeari eutsi egiten diote oraindik ere gorriek. Pentsakor eta kopetilun dago Txafe. Tolosa. Lauan pumpa, atera du. Jaso Sukiak, ondo. Ez du gurutzatu Tolosak, jaso Txafek. Eta Txapapera. 17-11, orain arteko alderik handiena, segitanturen aldea. Oso pilota gutxi galdu du Sukiak. Honek ies egin dio, baina bederatzean zen, 8 terdian. Tolosa. Artekariak isil txamarrik. Tolosa. Txafek ez du gurutzatu, ondo Irigoien. Txapa gaineko bat Tolosak, ondo Txafe. Uste, neuk ere ala uste diat. Gurutzatzeko asmoa zuela iruditu zait, agian errepikapenak argituko digu. Sukiak jaso, ikaizki jotako izan da. Baina, suertez, tanto. Txafe zabalera joana,
Eta Sukie berriz ez da iritsi. Eta partidua erabat hautsita dago, 18-11 eta sake ikaragarria Tolosak, eraman Sukiak, ongi. Ondo Irigoien. Aztertu egin zaio eskuinez jaso nolabait. Atzera Txafek, eman dio, zazpiter dian bote, jaso Irigoienek. Ongi Filip. Da txarra jarri. Eta txarra jarri. Horia suerte ez baina. Behar bezala hori ere Tolosak atzera Sukiak. Horre ahundek, nik uste txokoti txokoa hor luzean zen jotzea ahundek. Ez di gozatu alata guziz, behar bezala. Belozia ipareatea zaio eskutik. Irigoien. Atzera berriz ere Filipek, oso ondo. Sukiak jaso. Eutsi Irigoienek. Haze lana egiten ari den gaur ere. Tolosa. Txapa gainekoa, iritsi eginda Txafe. Ongi Irigoien. Txafek urrutitik sartu da Tolosa. Atzera Sukiak. Nahiaina gurutzatu. Botez asko zobeto, Tolosak kaso. Irigoien, eutsi. Sukia. Ez du gozatu. Hau, tanto gorra ziak. Oso gorra. Ondo Sukia. Txapek atzera, ikeragarria eman dio, hori ere jaso Irigoienek. Eraman Tolosak, Zabalera, bientzat eramateko modukoa, Tolosak jaso du, hau da tantoari euste hau. Gozatu gabe eta azkenean lastima. Lastima tanto aurrela bukatzea, ondo bukatutakoa izatea merezi izan duelako. Hoi harri izango nahi eta botazkio, Zabaleko zea bilatu dik, arrastoa. Baina zenbat kostatzen tanto itea, Irigoienek ez pelota eman ditu, nahi abeak bai, defensa. Hau oso zaila jaso dik, Oso gaiztoa. Gero hemen ondo gurutzatu du. Hoi eraman. Tolosak berak jaso, eta orain ez du gozatu, Zabalera aldegin dio. Emate ahundek. Hor pelotak adate izan dek, aurrekoa, Xafe joduna, oso bizi atea zaiona. Alako jotzen ikusten dek esatek eta gaur batutan ezin gozatuz, ezin aprobetxatuz ibiltzek. Hor Zabalera begiratu egin du, jo ere Zabalera baina nahi gabe. 12 eta 18 eta veteranoak dira baina ongi prestatuta daude Tolosa eta Irigoien.
Oraindik ere sasoien 750 pilotaka da. Gutxien jo dituenak ere 131. Gehien jo dituenak berriz Sokiak 254. Eta oraindik ere azken txampa falta. Oraindik luzea izan liteken azken txampa. Partidu hasi denetik ordu eta laurden pasada. Atzera Sokiak, eman dio Kalanta. Jaso, Irigoienek eta barruan. Zuzen asko gaina. Txisturen batzu badira, baina nik garbi ikusi dut. Ba, oso garbi, bai, zuzen fundalako, eskarpa eta ikutxua, Txafe. Eraman Tolosak. Beste gantxo bat, haure jaso Inasiok. Hori ere bai. Sokia. Eraman Tolosak. Ondo. Sokia. Sekula baino freskoago. Ezkerpa eta askorekin Txafek. Ondo Tolosa. Hau, kanpora. Gehiegi gurutzatu Txafek. Ez, ezkerka da txarra zelako, baina jokaldi batzuetan suerteare falta izan du eta denera galdutakoak asko behintzat. 19 eta 12. 10 galdutakoak Txafek. Imagina pilota zaila jaso du oraingoan ere Inasiok. Pilota aldatu du Amezketarrak. Ez bat egin du dejadaz bat, airez 3, txapa gainean moztuta bat, ies eginda bat, atzean bat. Beraz, 8 dira egindakoak. Baina galdutakoak gehiago. 10. Eta behartuta galdutakorik ez. Txake bizi-bizia tanto. 20 eta 12. Ez aurreko beste batzuk bezain luzea, baina oso bizia eta ondo gurutzatua. Sakez egin duen 3. izan da. Dejadaz beste bat egin du, airez 3. Egindakoak 7 orotara, galdu 3 baizik ez. Asko sakatzen nahi duk, Bai, normalen sakatzaile hona izan duk, biziatea izan duik eta sakaen ondo aprobetxatu izan duik. Baina gaur, bizi-biziatea atzen da jartzen, ezkerpaeten da asmoatzen nahi dek. Kuadro erdi baten aldea ere badu sakean eta aprobetxatzen ari da. Hau ez du hainbeste gurutzatu, Sokiak jaso. Atzera Tolosak.
Sukiak. Tolosak atzera bizi-bizi. Pasoa Aitzol Sukiak. Irigoien. Zabalera Tolosak. Eta hor pilota gaiztoa zuen horrela sartuta bintzat. Hanketara joan zaio. Irigoienek ere ez dio eskatu. Eta Garairi txarnean sartu dio eskua. 13-20. Gozatu gabea baitzen Txaferena ere. Urrutiti hasi jokaldi egiten. Txafe. Kaso Irigoienek. Atzera Sukiak. Txafe, ez baztertuta zion. Ez du gurutzatu Txafek. Atzera orain. Txokoan luze Tolosak, efetoarekin. Sukia. Barruan. Eutsi Irigoienek, Txafe. Ederki utzi du Txokoa. Osondo. 14-20. Eske hola ikusten dut, Txafe, zenbat gaitan, lehen esan dutena, zenbait pelotaka da, holatako tanto hain dotore bukatzen. Eta gaur geho indituna ikusi eta trakez izan dik, traketsa izan dik gaurkoa. Zenbait tantotan ikusi eta esateko, honen mutilio egin behar dit, ba. Nekauta. Denak lau pelotarik, ia... Ordu bete eta 23 minutu. Lanean hasi direnetik. Bildu nolabait, Irigoienek bildu jaso. Ondo Tolosa. Sukia oraindik ere ematen. Eso Tolosak, Txafe.
Atzera Txafe gerraz. Jaso Irigoienek. Txafe. Bolea oso ondo eta tanto. 15 eta 20. Egin ere tanto mordoska eta oso politak ere bai. Galdutakoetan dago okerra. Oso bolea ederra eta bihurria izan da. Pilota bihurria, baina jaso Tolosak, Txafe. Atzera. Orain galantak ematen ari da. Etxizukiak. Jaso Tolosak. Txafe. Etxizukiak, baina hor zaila da Tolosari tantoa sartzen. Irigoienek. Etxizukiak. Baina Tolosak denei erantzun. Beharriz ere Etxizukiak. Irigoien. Honek ere Etxi. Txafe. Ezkera Orman, gora joan zaio Txaferi. 21 eta 15. Nekea eta sufrimentua begien bistakoak dira, Tolosaren aurpegiari begiratuta. Neon ere alanetxeok, feberen nekatuta. Partidu gogorra indie, grazik ez dik izan, baina pelota iri ezarretzokentzek. Bi atzelari asko jogatu oso partidu serio indie. Eta laueke dena mandie, oso partidu gogorra jogatu hoxe falta izan duzaio, grazik geixio. Eta zema pelotaka da, ia milia biden. 925 pilotaka da, milara bidean bai, ikaragarria da. Eta Irigoienek, ia 300, Zuki ere hortxe du gain gainean. Eta gutxien jo dituenak ere, 161 asko da. Gorriak eserita daude, artekariak ere bai, erdiak behintzat.
Bi partidu jokatu dituen aste ondarrean Filip Irigoienek. Arrasaten ostiralean eta gaur astelena pilotalekuan. Sukiak gora, bukatu da partidua, 22:15 eta Tolosa hirugarrenak Txalo artean egingo du aldageletarako bidea. Hortxe duzue Amezketarra. Eta hor Txalo zaparra da. Garaipenarekin erretiratu da Tolosa hirugarrena, eta pare bat galdera gustora egingo genizkio, baina ez daukagu ezertarako astirik, eta estadistiken berri emateko ere. 22:15, orain iragarkiak eta Iurretatik kiroletako lankideen berriak.